aldarrikapen egun honen helburua da aldarrikatzea Euskal Herrian posible dela egitea bide bat estatu mailan posible ez dena. Alegia, estatu mailan posible ez diren aldaketak Euskal Herrian eman daitezen aldarrikatzea. Lan erreforma honekin ez da baki sozialik izango Euskal Herrian, lan erreforma honek Euskal Herrian ez duelako zilegitasunik. Guk lan sindikatutik prest gaude akordioetarako. Baina benetan langileon lan eta bizi baldintzak hobetuko dituzten akordioak baldin badira. Guk azaroan Confebaski eta Zeni eskaini genien akordio interprofesionala egiteko aukera. Alde batetik 1400 euroko gutxieneko soldata ezartzeko, baita 35 orduko lanaldia edota soldata arrakalaren amaiera, baina ez dugu erantzunik jaso. Badirudi holako akordioak ez direla euren interesekoak.